Bada bat jendeak bere inguruan bizi den jendeari dei egiten diona. Bazkide dituzten pertsonak sarritan, bikoteak, gurasoak, anai-arrebak. Uste batean intimoak diren gauzak esateko. Maite dituztela edo gorroto, ez daudela prest jarrera jakin bat edo ez hain jakina toleratzeko. Edo izateko modu bat ez dutela garbintasun pertsonala zaintzen, adibidez. Baina zer edo zerengatik, delante edo Espainia. Ez presio hori erabiltzen baitute askotan. Ante toda Espainia, nahiago dituztenak esan pribatuki baino eta horregatik hain zuzen ere aldizka gutxienetan kesatu izan da norbait. Esan zenidakeen goizean etxean geundenean. Era beraren gertatu izan zaio Juliari, Faustino Iturberen bidez jabetu izana zuzenean esatea nahiago izango zukeen gauzez. Ala nola bat gogoratzearen bainurako erabiltzen zuen gelak usten zion lurrina itogorria egiten zitzaiola. Gero eta gutxiagotan gertatzen da, alde batetik bere modeloa ere aitu delako, baina batez ere Juliak bere burua besten ikasi duelako.